Ni eneko naz, 22 urte daukot eta Aretxabaletako institutuan ikasi nauen, ibilgailuen elektromekanika. Motor mundue, kotxe mundue, mekanika mundue gustatu izen jatelako beti, danetik apur bat landu du, motores, transmisiones, AGCP, FOL, gauza hona zen, praktika asko itzen gela klase hor dutan. Nire itxaropenak ziren lanien aztekuek, ben horrek bete die. Gehien gustatu jatena zikluei buruz, asignatura bakotxien praktika asko itzen gela motoresetan, motorak desmontau, transmisiones enbragiek eta kajakan bizuek desmontau, eta oso ondo egozan. Nire praktikak, Arrasateko Citroenien, bertan jarraitzen dute lanien. Mekaniko naz, danetik itzen dut. Enbragiek, kajak, kulatak, ero dauena rebizinuek. Lan hontan urtebete daruet, 3 hilabete praktikak barne, jarraitzen duten, jarraiteko asmo dau. Ikasitakoa baliagarri izen da, praktika aldetik gehiago faltako jatela. Teorikamente eta emungen dana, gitzeko gauza bakotxa zezan. Irakasliek laguntza eskaini zuztien, ondo nabilela eta esan zabien, eta ez dina bera aukera hori gure nagoen. Noizbenka jai batzuk itzen gau irakasliekin eta lan, eta tratu oso hona egon zan, eta mantentzeko asmoekin hori tratu. Emakumeak igual, ez dagoela problema, kaja bat atateko nik laguntzi eskaketan dut. Lanbide heziketa izan da, ikastetik urten eta lanera direkto. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.